Bueno, entzule maiteok. Bueno, gabon, gabon, gabon. Gabon, bai, zuek edonoiz entzungo duzuen arren, gu gauez ari gara hau grabatzen. Hau es ya madrugada, diría yo ya. Bueno, tú, flipao. A ver, hay que Bueno. crear ambiente, Ander. Gure asmoa zen San Bizenteko jaietan grabatzea. Pero estamos mayores. Bueno, estás mayor tú, ni atera naiz bi egun. Vale. Kontua Yo da, medio. Kontua da, pues hori. Bakoitzak bere proiektuak dituela eta gauza hauek lotzea, pues, opa, zail egiten da. Zail egiten da, así como. Beraz, astean zehar, gogor zaude entrenatzen, astean zehar grabatzen ari gara. Afalostean, gaur apopillo hartu dute goiz. Apopillo. Bai. Zer da apopillo? Apopillo da inquilino edo horrela esan. Ah, joder. Ander Ezeiza, Euskal Hiztegia. Vale, bueno... Deitzen diate Uiar. Uiar. Bai, gazteleraz el Uiar. Joder, madre mía. Huir es lo que hay que hacer cuando se te ve a ti venir, por si acaso. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko jai batzordeari. Ah, no, no, es verdad que no ha contactado con nosotros, entonces nada. Vale, berriz ere. Egin dituzuela dohainik jai batzuk San Bizenterako? Da pelakigu. Hori da. Ze ez baldin bagaituzue deitzen. Hori da. Ez. No, es que yo el otro día estuve haciendo 15 horas en Jaias de Sambi gratis y tuve que coordinar 4 o 5 eventos seguidos y bueno, ya, pero no has llamado a Otxanklak. C'est la vie. This is the life. This is life. This is life. Bueno, baina, bueno, esan behar dugu, eskerrak que parte de la gazteria ha intentado traer a gente que no hace punk. Han traído a gente que hace trap. Entonces, no sé si es mejor, pero bueno. Egon nintzen kontzertuan, baina puta mierda, kolega. Epa, bueno. Hau txankla no se hace responsable. A ver, gauza da. Hay fuentes. Como no nos van a escuchar, se puede decir tranquilamente. Bai. Hay fuentes que beste pertsona, beste trap egiten, o sea, trap egiten duen beste pertsona bati deitu zioten. Pero se sube a la parra en plan pidiendo mogollón de pasta. Que cuando se pide mogollón de pasta es como, no quiero hacer este concierto, así que yo pido mucha pasta y si traen, pues... Eta ia, pues, ez dakit, 3.000 euro baino gehiago eskatu zuen, edo halako zeo zer, se han flipau, que alucinas. Orduan ekarri zuten, hauei. Orduan, pues bueno, pues de vez en cuando no está mal traer a gente que no sea, pues, el punk o el rock que nos gustaría. Que nos gustaría que habría DJs locales también y gente que pincha. Pues bueno, que me encantaría que volviese Patrol Destroyers también, pero, o sea, pero la vida... Epic Patrol Destroyers, Epic Patrol Destroyers. Bueno, hemen egin behar da, nota a pie de página, nun Barakaldokoa ez bazara, pues no sabrás quién es Patrol Destroyer. Nahiz eta gira potente bat egin zutela. Joder. Por todo margen izquierda y Meatxaldea y margen derecha incluso llegaron a conquistar. Patrol Destroyers ziren Tea Party, baina ondo. Hori da. Eso es. Eta No, no beef today. Hori da, hori da, hori da. Solo beef, solo beef. Gainera lehenago, atera ziren, digo por si acaso aquí la gente que Ah, se bai, da a eh. inventar cosas. Bai, bai, Patrol Destroyer lehenago izan ziren, bai, bai. Eta, bueno, ya lo que vamos. Y nada, que, bueno, y el grupo punky que vendrá el viernes, seguramente, ez dakit, bueno, ostiralean. Ez dakigu... Ez dakigu, Ni bertso afarian egongo naiz, badakizue Vale, zer nolako zaletasun. Cuña publicitaria. Ander Ezeiza, bertso afaria, mesedez. Bertso afaria egongo da Nerea Ibartzabal eta Xabat Gaiete Beitiarekin garagardotegian. Dagoeneko sarrera guztiak salduta daude. Beraz. Benetan? Bai. Hostia. Ojo, ba, Baraka. zorionak, no? Baraka. Baraka. Ojo, eh. Baraka rules y no tu panda. Hori da. Bueno, ha quedado ahí un poco... Digamos que la base rítmica o lo que tenía que rimar no ha sido así, baina bueno. Baina hori da, El concepto. entzulea egoteko adi. Ah, vale, vale. Vale, vale. A ver, no sé, gauza gehiago... Bai, bueno, egin dezagun notiziero bat, ez? Zer gertatu da urtarrilean? Gaur, Beti bezala, ia urtarrila ia bukatu da, jakina. Nola ez, osea, ja... Eta ari gara, azken momentuan, Empieza a ser marca de la casa esto. Podcasta egiten. Hori da, no pasa nada. Bueno, dakizuenez, peta bat egon zen Barakaldon, eta Sasiburu elkarteak kontzentrazio bat deitu zuen, eta oso arrakastatsua izan zen, eta oso harro gaude, ahotxankletok herri honetaz. Ahotxankletek. Gora Barakaldo euskalduna. Tope. Bai, gogoratu harri naiz. Sí, pensaba que ibas a sacar una bandera esa, seguro. Hay que euskaldunizar los medios de producción, ¿sabes? En plan, de repente. Ojo, etorri zara alkatea eta... Alkatea. ¿Qué dijo la señora alcaldesa? Ez dakit, baina ezer esatekotan gazteleraz esango zuen, ze euskaraz ez dakit. Ah. Epa! Bueno, pues nada, seguimos con el beef. Yo pensaba que había acabado esta sección. Bueno, señora alcaldesa, ahora que van a llegar las elecciones en Maiatxan, hau txanklak espazio bat behar du, dinot. Por si a cambio de votos quieres... Bai, bifa eta gero, mesede. Hori da, hori da. Ya que casi sacamos una portada muy polémica, que sigue todavía en el tintero. Hay una portada muy polémica ahí. Buah, nire memoriak ezabatu du. Hobeto, hobeto. Ejoitz. En la que aparecía Ander Ezeiza, pues, comiendo con gente, Oh, comiendo con gente potente y así. Bai, egin zidaten memea. Ese, bai, memea beti dau eta beti egongo da han. Always in Nahiz eta YouTubeen ez egon For life. como nuestro primer podcast, pues, nahiz eta YouTubeen ez egon, pero Hori da. se le ve. En el recuerdo. Estamos muy de tranqui ya. Es que esto de estar ya a últimas horas ya, haciendo el podcast. Es nunca que mejor dicho. bapo, afalostean gaude, jakin dezazuen Ja. Eta bapo, bueno, bapo, tira, afaldu dugu. Bai, ni gustora. Osea, Bueno. nik afaltzean ez dut ia ia ezer afaltzen, osea que me considero saciado. Ahora, culturalmente no tanto. Ordun, San Miko jaiak. Bueno, bai, oye, igual, bai, gauza bat esan behar dugu, jendeak agian ez dakiena. Aha. Baina, bale, orain oso normala iruditzen zaigu, no sé qué, no sé cual, pandemia ahaztu gara, baina 2 urteren ostean, hau da lehenengo aldia, San Bizenteko jaiak egiten direla, erabateko normaltasunez. Bai. Eta hori ere, osea, agian, batzuetan eske ahazten zaigu, baina, ojo. Ojo. Lehenengo San Bizenteko jaiak dauzkagunak 2 urte eta gero, tajuzkoak. Hori da, bai, jendea potentzia handia ere. Nik gogoratzen dut, nik larunbatean justo kontzertua neukan, eta ez nintzen bueno, txornetatik pasatu, baina gero pasatu nintzen, bai, uste dut goizeko batetan edo, Jesus. y parecía las 8 de la tarde. Osea, zegoen jende pilo bat. Bai. Eta, bai. Bai, Pozten naiz, baita. Pingüinoak ere etorri ziren. Bai. Había un señor barbudo ahí tirando de huskies ahí pa el trineo. Ah, el Papa. Sí. El Papa. Sí, el Papa. Juan Pablo II estaba. Bueno, ba, esandakoa. Bueno, igual agian oraindik nik esperantza daukat de que descolgar ese teléfono que tenemos aquí en este despacho en el que nos reunimos y que sea Andoni Bikendi bat batean, sabes? Bai, Hau txanklak bai. Behar zaituzte. Hori da, hori da. Hurrengo urtera. Tiriririririririn, hay una zapatilla ahí, entrando ahí. Una chancla. Una chancla tirando ahí. Tiriririririririn. Tin, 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 tin. Estaría muy guapo, lanzar chanclas. Bagatzako jaietan. Hurrengoetan, vamos a lanzar chanclas, yo creo. Plan, así, Bai, de ez. repente, chanclas de colores estas. Ez dena tokira, baldin badator Hori da. trap abeslari baten bat, plas, txankletazo. A ver, yo tampoco estoy en contra del trap, al 100%. Yo entiendo que usted, señor mayor, Señor musicalmente hablando. Bai, totalmente. No, señor mayor, mayor. Eso es, o sea, En ya, plan, ya, jóvenes, ¿qué hacéis? Hori da. En mis Baina, tiempos. ulertu behar da, trap, es el nuevo punk para los chavales. Entonces, pese a mucho que nos cueste, pues Hori da, hay que buf, es que, uf, es, hor, hori da chill mafiaren teoria, eta nik kontra egiten diot. Erabat, es que chill mafia ematen du direla, gaur egungo jaungoikoa. Eta, puf, nik emango nizkieke bi perun. Bi hau txankla, bi txankla, bi txankleta. Hori da. Bi txankletada. Bi txankletada, Hori. bai. Hau, Normal y del revés. Bai. Con la parte esa de... Rollo amatxu, rollo espabila. Eso es. Pero bueno, hau txankleten moduan da, primero darle de normal y luego de la que golpeas, darle con las gomitas esas que se ponen en el dedo gordo. Osea, nik ikusten Bai. ari naiz ze nolako, osea, Bai. hau txankletaren, txankleta izan behar da, hori, esa que es una tira de mierda pa'l dedo gordo y ya está. Bai. Hori izan behar da gurea. Nuestro logo. Vale. Por si acaso... Nuestra seña de identidad. Eso es. Nuestra marca. Eso es. Entonces, y con Tacha egit. una boquita así, en plan rollo, no a los Rolling Stone, pero casi. En plan, en la chancla. Y ahí... O con unas gafas de sol pegadas, no sé, algo de eso tiene que ser, en plan... Sí, lo estoy viendo, lo estoy viendo. Pa, no sé, pa el siguiente bolo en directo. Hori. Ojo, eh. Café Antzoki, te estamos vigilando. Arriaga. Hori da. Podium Podcast, te estamos vigilando. Ahí, en plan rollo. Es que Podium Podcast da orain rollo Spotify, o sea, pagas y escuchas los podcasts, super guay, no sé qué. Halako zer. Entonces, Azkuna Zentroa, te estamos vigilando también. Sobre todo Azkuna Zentroa, porque que le llamen Azkuna Zentroa. No le llames Azkuna Zentroa. Bai, bai. No. No, no se ha visto, pero se está desmayando No, lentamente. El señor Ander Ciza le está dando... Azkuna Zentroa, me cago en mi puta vida, chaval. Azkuna baino putacome handiagorik. Osea, bera hil, osea, berak nahi zuen, hil baino lehen, Kukutza eraitsi. Eta lortu zuen kabroiak. Eraitsi zuen eta hortik gutxira bereak egin zuen. Baina Claro, hizo un hil pacto baino con el, lehen, hizo un pacto con el diablo, en plan, Hori da, no hori me da. voy a morir hasta que no se caiga Kukutza. Y de repente dijeron, se cae. Y le vino el diablo y dijo, acuérdate del trato. Bai. Y de repente se puso amarillo los Simpson. Y pues pa'l estuche. Pa'l barrio Los Callaos, que se fue. Está bien. Guerra al navajero, ¿eh? Gogora ezazu. Jo, baietz. Esto ya es muy de mayores, ¿eh? Bai, bai. Señor mayores. Viejunos. Viejunos. La gente joven, que no hay nadie escuchándonos, ¿no? Pero la gente joven diciendo, pero a ver Bai, qué bai. es esta gente. Hau ez baita punka. Ez da. Hori da, hori da. Strap da hau txankla. Hori da. Ojo. Bueno, beste gauza bat. Gaur historialaria ni. Ah, bai. Ez daukagu sekzioa. Ez gaur... Barkamena a las personas que nos escuchan. Bai, que nos badakigu escuchan solamente por escuchar a Koldo. Badakigu iragarri genuela, maiztasunarekin etorriko zala, gure historialari maitea, en ciernes. Baina gaurkoan ezin izan du, pues, tipoa, lehen, aipatu dudan bezala, pues, bakoitzak bere movida ditu, hau eta beste, eta bueno. Jende nahiko okupatuta gara, eh? Bai. En plan rollo gente Bai. que pa quedar con nosotros tienes que pillar una agenda a gusto, eh. Bai, tamalez hala zorionez. Ahí tienes que hablar con nuestra secretaria. Eso es. Hau, txanklak arroba... No, no ha quedado machista ni nada de eso. Hostia, sí, la verdad es que sí. La verdad es que sí. Nah. ¿Qué cosas tienes? ¿No serás amigo de Dani Alves? Nor da Dani Alves? Dani Alves ez dakizu. Jokalari bat ze egon da, en plan, bortxatu duena neska bati. Que se sepa, que seguramente, Cuídate. por desgracia ahora. Ez dakizu, es que qué bonito hablar contigo, Ander, porque estás tan, o sea, la canción de Bizarrap con Shakira se la sabe, ¿no? Pero lo que ha pasado con Dani Alves no se lo sabe. Es curioso tu mundo, eh? Bai, bai, eta, abesti honena benetan kezkatzen nau, porque, madre mía, osea, joaten naizen edozein tokitara, osea, hor topatzen dun norbait horren inguruan hitz egiten, kanta hori entzuten, osea, kanta dago non nahi, osea, iruditzen zait oso kezkagarria zen nolako gizartea daukagun, eh? Osea, bi milionarioen arteko liskar batek nola eragin dezake gure bizitzetan horren beste, eta nola inporta ahal zaigu horren beste, osea, ni harrituta nago horrekin. Eta nik, el Simpsoni, zeo zer, osea, referentzia bat egiteko, Nik esango nuke, piensen los niños, es que nadie piensa en los niños. Ze azkenean ere beraiek umeak dauzkate, gero umeak entzuten ari dira abesti hori. Bueno, osea, haien umeena, pues bueno, pues gurasoak dire eta haiek arduratuko dira, baina okerrena da, bueno, zuk lehen aipatu didazu, ikastetxe batean egiten duzula lan, eta ume guzti, guzti, guzti Momentuz, hasta lo que quiera Uzkullu. Entzuten ari direla eta abesten ari direla ditxosozko kanta hori, osea, pff, no sé. Núcleo de la Tierra. Deja de girar o explota. Ya, sí, eso es que ya cansa un poco. Nuevo Sí. Génesis, ya, por favor. Eso es. Nuevo Testamento. Osea, Dios, saiatu zara, baina, osea, bitu. Pero ya está. Osea, Lo hemos intentado, ¿eh? Osea... Ha habido dos guerras nucleares, o sea, dos guerras mundiales, casi hay una tercera guerra mundial. Pandemia bat, saldremos mejores, saldremos. nada, tío, no. Y no, Y no. Shakira. O sea, Y eso es. Saldremos mejores y Shakira. Y Shakira. Eso es. En plan, 2023, hay esperanza, de repente Shakira, no. Así, gente. No, no, no. No, no, no. He venido aquí a hablar de mi tema. Eta, bueno, ba oso triste gauza horiek, la verdad. A ver, ah, no, no. Pensaba que me informaban por el pinganillo de que igual había una llamada desde la comisión de fiestas de San Vicente. Pero no, no, no hay. Sigue sin haber, ¿eh? Buh. Esto es como la gente que está esperando a que le llamen. La gente que está tirando las cartas y espera a que le llamen. Ah. Yo estoy un poco así ahora. En plan, a ver si suena el teléfono rojo ese A ver, osea, que tenemos en este despacho. Haien esku dago arrakasta izatea ala ez. Claro, claro. Orduan tira. Osea, gogora al dezakezue. Osea, eskura daukate. Hori da, bai. Gogora al dute, osea, gogora dezakete. Joder, ¿os acordáis ese año que invitamos a Otxankla? Y toda la peña, sí. ¿Sabes? La petamos, ez dakit zer. Eso es. Qué guay, de repente Ander Ezeiza saltando al público. Bai, bai. Tal. Bueno, beste... Jendea negarrez de éxtasis. Eso es, en plan... No de droga. Pasa... Qué asco ¿Cómo, conocemos. cómo nos gusta? Pasa den urtean, esan behar dut, zuk egon zinen, como special guest en Done Bikendi jaietan. Porque solo hubo un escenario, elizaren alboan, eta zuk han egin zenun bertso bat, bota zenun, uy, uy, esa cara de póker que te falla ya, eh? Nik? No, mi tía abuela Gladys. Nik bota nuen bertso bat San Bizenteko jaietan. Bueno, San Bizenteko jaian edo ez dugu gogoratzen. A ber, gauza za. Nik ez dut ezer gogoratzen. Pasa den urtean, Bai. Pandemia zegoen erdi, no sé qué, baina jaiak kakotxen artean egin zuten. Bai, Eta bai. ipini zuten, eszenatoki bat elizan. Bai, bai, bai. Hori da. Vale. Ni ez nintzen egon hor. Pero, guay. A ver, Ander, por favor. O sea, no sé, revisa tus fuentes, hazte un chequeo médico o algo. Orduan, osea, bai, bertsoa bota zenuen. Gainera nik grabatu nuen eta gero editatu nuen porque me dijiste, no, no, que eso no salga. Bueno, no se está viendo, pero Ander Ezeiza me está poniendo cara, no sé si, o de no se acuerda, aunque me quiere matar, no estoy seguro. Ez zen izango korrika, ekitaldi hori egin genuena. En las PES. Ez, que no, que en las PES ni en las POS, que no, no, que en Done Bikendin izan zan. Pues vale, ez gara honekin Bueno, buratuko. pues eso, que estabas ahí y tú, nuestro amigo colaborador fue Chateau, también estuvo con nosotros. Baina egon zen goian? Bai, Egon bueno, ez zen? goian ez, baina gero, plan, zuk amaitu zenun eta amaitu eta gero ja, pun, hartu genuen eta hasi ginen programa egiten. Bai, bai, bai. Eta, hasi ginen, en plan, jendearekin hitz egiten, no sé qué, y ya fuimos de repente con la electrocharanga, en plan, gora, txankla, no sé qué, eta amaitu genuen horrela. Bai, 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 bai. Bai. Bueno, pues me alegro de que de algo, si te acuerdes. Bai, bai, horretaz bai. Horretaz bai. Bertsoska, bertsoarena ez. Ez. Qué selectiva es la mente para lo que quiere, eh? Bai. Bai, pues gaizki aterako zitzaidan, seguro, bai, bai, bai. Ez, ez dut uste. Bueno, niri gustatu zitzaidan, baina, bueno, no soy defensor de... Yo soy ezeicista. Soy defensor de Ander Ezeiza, por mucho que... Ni naiz baratzekoa. Joder, qué malo, tío. Es que, ¿por qué he empezado yo este juego, tío? Es que, ¿por qué sigo cayendo? Bueno, oe, WhatsApp bat, igual agian San Vicenteko. San Vicenteko jai. Te han metido en un grupo, ¿eh? De repente, en plan, Done Bikendi deitzen dela. Vale, A ver cuánto nos ofrecen. Azken Es berri honekin bukatuko dugu. Bai. 3, 2, 1, haiek dira? Ez. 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 Sentitzen dut. Oh, Oh. Pues bueno, aurten Bueno. gelditu zarete ahotxankla gabe. Eta honekin No damos, o sea, ixten dugu ya. El patrocinio se cierra hoy Bai. a las 12 de la... Vale. Bai. Vale. No aceptamos. En plan, yo ya hasta el último miércoles de fiestas. No acepto antes el contrato. Vale, berri Vale. honekin, bai. Que Bukatuko dugu, ez? Ah, ¿con qué berri? Ez? Pues, con, Con el que no nos han llamado. Con que os habéis quedado sin ahotxankla. Ah, vale. Bai, vale. Pues sí, Ondo. sí. Bai, programa hau nola deituko diogu, porque está... Bai, nola deituko diogu. San Vicenteko jaiak glamurrik gabe. Bueno, venga, vale. Bai? Vale. Bueno, gero, Done Bikendi glamurrik gabe. Venga, Done Bikendi glamurrik gabe. Done Bikendi. Le da ahí ese toquecito. Ese toque. Vale, ba... Edo Done Bikendi sin glamour. Osea, euskaraz eta gazteleraz. Eso es claro, porque nola ez gaude guk, no? Pues alguien tiene que hacer la chancletada. Hori da. Claro. Bueno, ba, eskerrik asko, Ander Ezeiza. Bai, eskerrik asko Egoitz Laguerta. Ea zelan ateratzen den bertso afaria. Que fijo que Bai, a tope. seguro ondo. Joder, jende pilo bat, gainera. Bai, bete da. Sí. Casi como si hubiésemos actuado nosotros en Jaias de San Vicente. Hori da. Pero así es la vida. Eskerrik asko. Entzule maiteak ondo segi eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Agur. Agur.